Kooperatiba tanta batzuk. Korrikalari desente. Jak. Eta taupada urdinak. Oain, koktelontzia itxi. Eta nahasketa berezia, ezta? Ba emaitza ikusi nahi baduzue, itxaron pixka bat. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Pedro Segi, eta Aritz Egea, ongi etorri, zer modu zaudete? Ondo? Txugun, etorri zeate bilok, Argi eta garri. Bueno, hemen dakat, bi kooperatiba, taupadak, korrikalariak, eta ea zeatea zaiten koktelontan. A ber. Bueno, aparreta guzti, kolore harra daka. Usaia ona. Eta zaporia ezin hobia. Kontatu igu, zer daun koktelonen barruan. Azkenin Mondragon Korporazioko bi kooperatibak, Dumusa Teknik eta Lanak, sortutako proiektu berria da, trail mundu lotutakoa. Ze honaz. Bueno, Aritz, eta korrikalari jaiz, eta Pedro, hik zeiten dek bertan. Ni bat Dumusa Teknik eta Lanako beste batzukin batea, taldien koordinazio emateko korrikalari taldien. Lan gehiena honet, eta honek izerdik gehiena bota. Bai, ala da. Behaiek horre ez gain, ni ere liatu, ni eta beste korrikalari batzuk ere liatu proiektuetan sartzeko. Eta taupadu urdina, zer dek zehazki? Bueno, nik uste sortzen nahi dan zerbait da, ez? Helburua izango da, gu korrikalarik eta jendea, edo zaleak elkartu eta hoxe, ez? Mendian, dana urdin marraztu eta guk animoiek jasotzeko modua daukagun eta guk zalegoei gure esfortzua eman. Goxatu eta goxatu ara. Hoi da. Bueno, eta koxina zemuz moldatzen zeate. Bueno, ikusi berko jau. Ala moduz, pazientzia gutxi. Sukaleako pazientzia berda. Lasai ibliko gaitu, ikitituken korrikaldi jakiteko ere pazientzia harra behar da. Bueno, ingo deuna ikusiko zuen porru batzuk egosita, zapua laben erreta, eta gero txirla batzuk marinera saltzan. Ados? Una, txura erra, ezta? Adi lagunak saio, bikaina dator. Urdina. Bueno, lagunak, eta bikote, pausuz izango izuen nondik noa ibiliko gea, bale? Bueno, esan dizuten bezala, ingo deu porru batzuk egosita, eta gero ingo deu ospino olio bat, baina bai baratzuri, arrautz egosi eta otarraizka egosikin. Eta hori ingo deu behin porruak egosita dadunean, sartaian markatu, eta gero platerian ja indeun ospin berezi hori botako dio. Hori izangoa, plateretako bat. Gero, oinarria izangoa, esapuan lomuak. Atako ditugu lomotxuak, garbi, ingo dituguna da sartaian markatu eta geho labian bukatu. Ingo deuna da bai buruakin eta hemen dakaun porru, tipula eta asanaioakin salda bat prestatuko deu. Zertako? Salda horrekin gero ingo deulako saltxaberdia zen dugu, marinera o saltxaberde bat ingo deu. Hemen dakaula pipermina, txakolina, irin pixkat, hemen txetxirlak, han perezilia eta salda erabiliko deu, bageo saltxaberdia prestatzeko. Orduan, plateraratzeko garaian, izango txirla saltxaberdian, lomo ehar batekin zapuana eta lagungarri ondon porru batzuk egosita. Ongi? Dana guztoko? Itxaski salia zate, porruke bai, ezta? Bai. Itxaski zegeixo. Zapua eharra gaina. Zapua eharra, ezta? Bueno, ingo deuna da, egosten jarriko ditugu hauek. Ordu, ninbiar deuna da, bai, txortena kendu, berdi desente kenduko jau, pare bat kapa kendu, eta egosten jarriko ditugu, bale? Gero, luzik ateatzen badia, hola, bi puxket eta moztuko deu, eta egosten jarriko ditugu. Hau, zure kontu, bale? Bueno, bai, porru hau garbitzituken bitartian, asenailua, beste porrua eta tipulina garbituko, bale? Emango ja, zurigailua, asenailua zuritzeko, bale? Venga, lanen hasiko gea eta aldi berian komentatu. Bi kooperatibak bertan daudenak, zendia, bat lana da,
Eta bestia Domusa, ezta? Bai, Domusa Teknik. Domusa Teknik. Zertan ibiltzen dira behaiek? Zertan... Domusa Teknik dek errazilen kokatu da kooperatiba bat. Errezilen, bale? Eta kalefazio munduko soluzioak diseinau, Vale. fabrikau eta merkaturatze txiki. Ona. Eta lana, aldiz, de kooperatiba bat, batxe Mondron korporazio gudekena, Bai. eta gure dibizio berdinen lan atxona, Nun dago, bertan ebai? oinatin zio kokaute, eta eraikuntzarako egurrezko soluzioak Vale, eskaintze vale. txiki. Bai. Zuek bertan ite lana baten batek edo... Ni bai, Ik bai? ni bai. Vale. Orduan, zer ikusi askoak ak historio honetan, ez da? Bai. Pedro? Egiz esan bai. Oye, nola hasi zuen historia dana? Pisket atzean berko nien, bi hiru urte, ez? Ze Domusa azkenean kooperatiba badek, haikan bezala, eta irabazien zati bat, beti gizartea berbidaltze hau. Baina dela bi hiru urteia, Domusa barrun, talde bat sortuan, noiz pisket nahizuna kirolea bidera hau, ez? Horren parte bat. Eta zioan pixke kasualia, ez? Kiroleko ekipazio batzuk etxeko eskari bat sortuan, kontseilu errektorea, eta pentsau baino exito handizu izunan, eta hortik lanin azteko gogu sortuan, inderra, Eta gaur hasi zuan ja gauza moitzen, nola hasi zinate moitzen? Zenba denbora hasiek hau martxan, esan deken bezala? Guia, hau dan azitorre hasieridek lasterketia. Azpeitiko lagunonak mendizale taldiek zaukean idea bat, lasterketa bat antolatzeko, ultra bat, azpeitien. Eta hor inderra batu itxean, eta bison artin, Domusa Teknik eta lagunonan artin, lasterketa sortu jan, Domusa Teknik 40.000 dekena, aurreko urtin zenuen lehenengo edizizua. Eta hortik alde bat bezetik, korrikalai batzukin harremana eukitzen hasi itxan, aritzegin, adibidez. Eta hau korrikalai batzuk launtzeko aukera bat sortuan. Korrikalai desberdin launtzeko itxean, Aritz, Oiana Kortazar, Sara Alonso eta Malen Osa. Baina, bueno, aurreko urtin, ja 2022 udako oportatik bueltan, pentsa baina, zehose haundixo, tema horri buelta bat emon bertzikola, ez? Eta talde bat sortzeko eskarin ginen Domusa barrun, onartu zida behan, eta lehenengo pauzu Aritzekin kontaktatzen zenuan, eta gaur arte. Eta Aritz jaizi, korrikalitan buru, ez da? Hor, bazikat 40.000 hori aurrenengoa, patrikaratu gala, ose? Bai. Babeak esan duen bezala, Zorionak, gazteko. Iaz nerekin kontaktun jarri, eta urten hubo. Iazko bukaeran, Aritzukin nintzen behar deula, eta ni pentsatzen nuen, ja, hau bukau da, eta zera, etorri, eta ekipoa montau nahi zuela, ez? Ni horren behar nola, eta pozik, ez da? Esperientzia berri bat, gauza nahiko internazional batetik etxeko proiektu batetara, eta oso gustora eta pozik. Ze ona. Egia esan olako gauzak, bertako jendiakin, bertako kooperatibekin, bertako korrikalerikin, eta gaina gaur egun trailan da hon indarra hemen Euskal Herrin, kistona, ez da? Bai, dudik ez dago, ez? Nire kooperatibista naiz, beste Mondragon Unibertsitatean, nire kasun, da orduan, kooperatibisten mundua ezagutzen dut, eta oso interesgarria iruditzen zaitez, bi kooperatiba etorri eta olako proiektu bat montatzea, eta gaina, hori ez, herriari emateko gogo horrekin, da bide batez guri korrikalari laguntzeko ere, bai. Zenbat korrikalari zaudete taldean bertan? Hau behitu, egosteko... Bai, erditik moztu. Eta gero lare bai, o ez? Ez, bakarrik erditik. Bai, laurak moztu horrela, hau, hemen, untxientzako botako deu, eta ike bai hori intza bakoitza lau zatitan, obo zatitan, hori saldara botako jau. Zenbat korrikalari daude bertan? Aurten, lehenengo urten, 9 korrikalari zaudek. 9 korrikalari. 3 neska eta 6 mutil. Vale. Eta asuntua dek, hau sortuek zuen bezalako korrikalariei indarra emateko, txekia, diru iturri bat eukitzeko behaiek, edo zertako dek zehazki? Taldik helburu desberdin ez euskek. Baina lehenengo helburue dek Euskal Herriko trail talde esanguratxuna bilakatzea. Bale. Biharren helburue dek proiektu solido bat, non bi enpresa parte hartzen, eta denboran egonkorra egana, bertako korrikalaxei, bertan garatzeko aukeri emateko, ez? Oinarte ze pasaude, korrikalaidonak, pixket, kirolin garatzeko, atzerriko marka eta homoretu, baina eukitzeko proiektu bat bertakue, bertan garatzeko. Vale. Hori bai, askotan gertatzen bezala, bai, surfista egitea, eta derrepende Ameriketako marka bat egartzen, no? Bertako enpresek eta kooperatibak indar hori guztia, ez da? Eta zenbat lekuta juna izkorrika egitea, guain... Lekudan eta... Askota, baina pentsa, 10 bat urte noa korrikan, aurretik ere beste gauza batzuk indan hau.
besteak beste zautzeko triatroia eta Bai, askotan. Bai. Nekagarria, ez da? Futbolen txarra ginen, da orduan beste mota bateko kirolak. Iestea, korrik aitea. Baina, 10 urtetan, estatu batutan askotan, Tailandia, Hong Kong, egia esan zortekoa naiz, ez? Korrikaren aitzakiakin mundu asko ezagutu dut. Ze ona. Eta, guain pentsatzen talde honekin erresago moituko izela, edo... Bueno, a ber, sorte ze... Ate gehiago irikitzen zaizkik, edo ekonomikaki hobeto ikute zaik, edo... Beste modu batera, ez? Garai baten euskal selekzioakin ibiltzen nintzen munduko kopa eginez. Bota bai. Gero Salomonekin egon naiz ere mundua bueltaka, eta orain, naiz eta taldea izan, bakoitzak bere gutegia daukagu, eta bakoitzak manejatzen da zerrin bardon, da hor jarraitzen dugu, hain gainean lasterketa luzeagoak iteitut, da orduan karrera gutxi gore bai, ez? Vale. Zia basekiat, guantxe datorrela hemen zuen domusa teknik lanak indako traila, ez da, 40.000. Hoi da. Bai. Eta gero, basekiat, segaman ebai basoa zela, ez da? Bai. Zein behar ditu bitarten, estiramentu bakarrikan, egun horietan, nola errekuperatu behar ditu gindarroiek? Enbazte afizioa den, eta eskerrak horri, bestela, ez, egia esan horten gutegia holaxe tokatu da, espero dut urren urtetarako konpontzea, baina, biak egiteko moduko karrerak dira, egin beharreko karrerak, ez asko gustatzen dizkigu, eta holaxe tokatu da. Eta bere, 40.000ko karrera bat itekenian zenba denbora behardek ondo errekuperatzeko? A ber, ondo rekuperatzeko 15 egun gutxienez, seguru, eta 3 aste baldin badia, hobeto. Bai, eta 3 astetan emate jo guelta, holako... Segun ze jipoia jasotzen, ez da? Hoi da, eta bai da, segun ze jipoia, ze giro, dana, ez? Bai, iazko nadibidez izugarrizko bero hain zon, da arek astindu da ematen du, ez? Orduan gehiago nabaritzen dut, gaina, kuriosoa, igual, entrenatzeaz bat, badirudi ondo zaudela, baina ez zaude ondo, ez? Gero estutzea zoazenean, nabaritzen da zerrak bat. Orduan etortzen dira, orduan ate askatzei jatorni joan, Bueno, hemen txe, lehen biziko urratzein deu, arraia garbitu, salda martxan jarri, porruak garbitu eta egosten jarri hori behi. Behin egozita donien, beste kapatxoak enduko jo, bale? Azkenengo kapak enduko jo, xamurra bakarrik eukitzeko gure porruak, bale? Eta bitartean jungo geha, erreportai bat ikustea, ados? Ondo. Bueno, eta sapo saliak zeate, ez da? Atun saliak ebai? Baita? Ba ikusiko zuen, Bermion indigue errezeta pare bat ezin hobiak, guazen area. Apa, Joseba, akordaten zara nigaz? Alez duke nahi. Oindala urte biedo oiogarrak enguzen, gozo-gozuek. Oin gauz, neure herri zen Bermion. Da, engune da, endikaine juen, handaku endika itxaroten, da atunen gozko. Atun gozo-gozue, ikuskozu. Etxebastar, 1967 urtetik dabil arrantzetan, da hemen Bermion sortu zan, da, gero mundura zabaldu ere. Beti egin dugu arrantzan, da gero hartutako arrainak kontserbatan egiteko saltzen genitun, baina orain beste negozio bide bat hartu dugu, da ultraizosten ditugu ere arrainak barkuan bertan. Ultraizostean lortzen duguna da arrainaren freskotasuna askoz luzeago irautea. Gure itsasontziak 6 dira, da gure itsasontzietatik famatuena noski alakrana da. Harrapatzen dugun arraina atuna da, eta gure arrantzateko lekua da FAO 51 da 57. Da, Ozeano Indikoan, Seychelles eta Maurizio irletatik nahiko gertu, da behar bada iparrera pixka bat. Alakrana berez itsasontzia da, baina aldi berean gure marka bilakatu dugu. Alakrana markapean barne daukagu ultraizosten dugun atun hori. Gero hori gordinik erabili dezakezun atuna. Gero bestalde, ketuak eta kontserbak ere egiten ditugu. Pentsazazue nola olako herri txiki bat munduan hartzen den atunaren 10% Bermioko enpresek hartzen dute. Beraz, Bermeo World Tuna Capital bilakatu dute. Da horren beste kontatu ondoren, bagoa sukaldatzera, errezeta oso batzuk. Hemen gaude alakranatxokoan, da egingo dugun errezeta, da bendrezka polita hau, yellowfin atun motako bendrezka da, eta osagaiak izango dira piper batzuk, labean egindakoak ere, hemen baratxuria, patata eta kipula egiteko panadera bat, eta gero osatuko dugu oliokin, ospinarekin eta perejil pizka batekin. Lehenengo eta behin, bendrezka oliostatu pizka bat, dagatza pizka bat ipini, laben sartu,
200 gradotan ipiniko dugu 10 minutu gora bera. Atuna oso osagai moldakorra da, egin dezakegu guztiz gordinik, egin dezakegu plantxa puntutxo batekin, ia gordinik utziz ere, edo guztiz eginda. Labetik atarako dugu, gure bentreska. Haitzu zenolako itxura dekon. Altzako digu azal hau, bai? Da gatz pixka bat kendu diogunez oraintxe, beste pixka bat botako diogu gainetik. Errefritoa egiteko sartuko dugu hemen olioa, baratzuria da bikaiena. Da dantzan hasten direnean baratzuriak, adi, Azken buelta egingo diogu. Eta gero osatuko dugu platerrean, piperrekin eta panadera batekin. Azken ikutu hau bota ondoren, badaukagu gure platerra prest. Zezabiz eitxan ba? Kontxo, Alex, nondoik zatoz ba? Portate, nondik etorko nahi ba? Bueno, ondo. Hostia. Zatitxo hori. Hau, hone hartu barko baten. Hore, ederto. Hau itxuran adako, Bai. Nioen ez daitze eingoten. Ze, hainbeste rezeta dakuz da behitu. Zikenin ez dakitz. Haben, dakot, papelo zue. A ber, tataki bet, marmitako, carpaccio, solomillo, tartar, zein got? Eizu, tartarra. Tartarra? Bai. Tartarra ingot orduan. Agur? Tartarra itxeko hamen dakuz osagaiak. Lehenengo eta behin, arrauts on bat okibidu. Hau urdine da. Hamendako atune, ikusten zuzelako zati politxe, da gero hamendakot soja purbet, gero dakot sesamo orizue, da mostaza en grano Dijons, hauri da gero gatz apurtxu bet. Horregaz mazera, da gero ingotena da, guarnezino moduen, hamendakot alga wakame apurtxu bet, tipulina, sesamo baltxa, da zurize hau bakarri dekorateko apurtxu eganetik. Da gero, mangue, lima, da guakatia. Beste gauze asko aldie mini, ni uste otorregaz ja nahiko dala. Así que aurrera da ikusko zuia, zelen urtengo dauen. Hau da, kalidadie. Da ikusten zuia, zelen galditzuten den. Da gero, purret mazera. Soja purret bota, gero sesamo hori zue, mostaza apurtxu bet, daudana itxendune da nazta. Daunengune da, lehengoko gauzie, platera pintxe. Bueno, Joseba, ben gauz, etxe bastarren, alakranan, gero produktu onakaz. Ni hau zu ez daitz, bakizu nahi txen edo ez. Gero bazu aldoten neu, edo handika. Zaiora algara joen, bai. Hori, zeu guzulez. Kustaten datxu, ikusko zu. Hau, dau, elegante. Ake bai? Bai, noski. Venga bai, Joseba. Agur. Agur. Hau pandika eta hau Alex, bikotia, hoi saltxero pariaz, gauza goxua egin dituen, Bikote, baki zuena zuenian honea etorri eta guri erakutsi, zuen arte hori. Bueno, bezarka da hondi bat, eta gurian jarraitu behar dago. Ere inbiri jaman diosune, atun salian egun eta gaina hola hogitu metea, erdi gordinata, Zego zagra. Behitu, Fumeta iteko garraien honek alde egun hemen, 10-15 minutu egosten, baina nahiko izango zen. Dio bestela izorratzen jutea. Ez da haragi saldaba bezala. Nuzen aldeula utzi eta hemen amoniako zaporek eta hasten diateatzen da izorratu eta orduan. Utziko dugu beste 5 minutu, hemen egon da 5 minutu erreportaian beste 5, eta ja, albo batea utziko dugu, eta hemen dago ja fumeta listo, bale? Hemen porru martxan dazkau, inbiar deuna da, behitu, nik arrautza egosten jarri bihar dut, baratzuri alia, biharko itut, refrektuentzako bio-iru, eta gero ospinolioi prestatzeko ere bai, beste bio-iru, eta txirlentzako ere beste ia buru guztia, zuritu, dana biharko dugu. Bueno, eta otarraizkak zuritu alditu gordinik azegula, ez? Ez, zuritu eta jan. Zuritu eta jan? Gordinik ez. Gordinik ez. Bueno, zuritutzak, ingo deuna da buruak, saldara botako ditugu, fumeteak kasu hontan, zurituko xiau, eta gero sartaginan vuelta bat emango dio, esan deun ospinoli prestatzeko, bale? Bueno, eta naritz, asko zein du behar aldeke likadura, olako ultratraia egiteko, eta, bueno, ja oituta gango ezi triatleta izan da, ez da? Bikoteak izen musea mateiz, ez ateia triatleta bat, bikoteak ondo eramaten baek ez dikela nahiko entrenatzen. Bueno, egita aldeko hori. Egia esan, triatoien nebienen, orduan ja neskakin guainen nera Andrea nakin ba nebien, da
tartenetzian ez ere esan, baina utzitakoan esan zian haze pakea guain. Eta gero total trailera zena izela, eta baina antzean entrenatzen da biela, ez? Baina, bueno, alaxe erosin nindun, da, alaxe. Eta zaindu, jende uste duena baino gutxigo, ez? Egia da nik uste kirol mundun eta trail mundun orain, bastante obsesibo bihurtzen nahi dela jendearentzako, nik suerte daukat ez dauketelak gehiegi zaindu beharrik, bai, lasterketa horretik eta abar, baino ez... Iko usteko obsesiboa edala bihurtzen, hainbeste gramo arrozta eta gizeta, inbere fundamentuak injan, ez da? Bio gastatzen bai dek, ez da? Garbi jan, ez da? Nik ala sentitzen dut bintzat, ez? Eta, bueno, nire ondo juntzat... Ignola iten dek adibidez. Nik ondo jaten dut, baino... ondo jaten detelako zena ez, baina, bueno, nire zerrikerik ere egunero jate ditut, ez? Txokolate pixka dala, o gaietan bat dala, o hola obsesionatu gabe, nik uste hobe dala, gogoiek aguantau darren, azkenen zama bat bihurtzen da, ez da? Zerbait nahi izan, burua ez bazio gondore, ez historiona, ez da? Eta, zure dendoitako batetik pasatzen baldin bana, ez da kurasanak ikusi, kurasana barrua, hori dudik ez. Egia esan betuzak, Zauzko triatloia da honian, saltzeitugu palmeritak eta oso gozozaliak zehatze, kirolariak, Hombre, gainola puntxuan, puntxo hori hartzeko ez da? Kirola inda gero, gozoa, ez? Batzutan, lasterketak eta gero normalen gazian izaten dugu, ez? Hor gelak eta jateitugun historia horiek oso gozo bizate dira, baino gazia jan, da gero askotan gozoa, ez? Postre pixkat, ez da? Glukogenoa ondo bete eta muskulatura berreskuratzeko. Adibidez, nola kudeatzen dek lasterketak garaian zandeken glukosa horiek eta historia jende gara mati platano puxketa bat, edo batzuk eramaten du... Platanoa ja pasada. Hori ja pasada, ez da? Bale. Zeitu, betegi bete? Oain ja gelak eta edaten deunez, bueno, potetan, ez, edaten deuna gehien bat azukrea, ez, hola, jende guztik ulertzeko, azukrea, hidrato asko, fruktosa eta beste batzuk banastuta, da horiek jan, Banazkan azkain da bukatzen zu, ez pentsa ultra baten igual 11 ordu, eta pasatzen dituzu 11 ordu, lana gozoa jaten, da egia esan, nekauta bukatzen zu, Bai, egia esan, bai, hori beti izan da, zehatikan hor gozua, momentuko puntxa emateikelako, ez da? Bueno, azkenen kirola iten nahi geanen, gehien konsumitzen dana hidratoa da, ez? Energia ematen diguna edo. Hidratoa lehen nuon momentuan gero eukitzeko, ez da? Ez, momentune bai. Adidez, poliki eta korrika iten baldin bada, esaten da, grasa ere konsumitzen dala, ez? Baina, bueno, grasa ere azukre bihurtzen da, azkenen azukreak ematen digulako energia. Glukosak ematen digu guri energia, ez da? Eta orduan hortarako poliki xamar jun behar omen da, ez? Baina, bueno, gu guazen ritmotan eta zuzenean glukosa sartu eta hori erre, izatea prozesua... Zenba denbora irauteizua adibidez glukosa horrek? Gutxi? Pentsa... Ordu erdi bat? Ordu bete? Zaila daula esatea, baina... Notatu itezu, ostra, geisten nahi naiz bere. Bai, eta behin abaritzen baldin bazu jetxera hori... Ja behandu aiaiz, ez da? Ni hori lagunak, bueno, belauntzian da asko ibiltzen naiz, da hori beti esateigu. Egarria sentitzen baik behandu aiaiz. Eta guri beti esateigu, zoazenian trabesian, nik ura ematen baiot lagunai eskaini. Eta ez baik nahi bai ean. Zer askotan, etekate garria, eta gio ja lehortuta honian, da ja desidratatuta behandu. Gio ja mareguak eta historiak etortzen dira. Ateatzen gara gure kasun ultretan eta motxilan 2 pote ur edo danalakoa, eta ja bakit nik urduro, jamar gauketela litro erdi, eta hori eatea juten naiz, ez? Osea, ja planifikazioa indaukazu, eta hori betetzea, baldin eta tripa lertzen ez daizu, claro. Eta tripeketak eta zemuz, batzutan horrezateko batzuk tripeketak komeri izaten dira, ez da? Nik laserketa motzetan ez inoiz izan ezer, baina luzetan sandagoa, ez? Hainbeste ordu azukrea janda azkenen iristen da momentua igual tripa lertza zaizula, eta lertzea da, ezin duzu zer janda, energia gabe geratzen zea, eta etxea, normalen etxea. Aritz, hori entrenatu ite alda? Barruko, entrenatzea gota izinen glukosak eta hartzen dituk hori entrenatzeko ere bai? Bai, bueno, normalen luztu ite maet, 2 ordutik gora entrenatzen baldin bada, bai, saiatzen ez entrenatzen, bestela gero ez dau karrean hainbeste jateik, ez? Orduan, bai, esan, entrenamendu batzutan iristen zea tripa... Bai, ez da, izorratuta. Bueno, dana ikasi behar da, ez da? Bueno, zemu zoaz horrekin, oso ondo, hauek horrea bota, organikoa, eta hauek ingoituguna da markatu hemen, gero indeun ospin hori prestatzeko. Arrautza martxan dakau, eta ere bai, markatuko dugu arraia hemen jarri, gero laberatzeko. Hemen esan diatena, inberdikoia, bueno, hauek ere organikoa bota nea bera, baratzuri horrekin ingo di hau. 3 xerretan refrituantzako. Gero, 3 txiki inda, ospinantzako. Eta gero beste pare bat biharko ditut nik, hartuko ditutela beste, ik hauekin goituk txiki, igoie xerretan, eta hauen nigo horreko izkiat, gero botatzeko ingo deun ospinia, bale?
Venga, oso ondo, hau listo sekat, hau markatzeko prest, eta taupada urdinana. Nundik zetorre taupada urdinana? Gure helburue Euskal Herriko, bakizu, kiroleko daun afizio hori aprobetxai ez? Bai. Eta asmoe da, jendie taupada urdin horren parte izetia, ikusten nahiana, taldie bea izetie Euskal Herriko referentie, eta jendie lasterketa ikustea juteanin, kolore urdin hori behana bezala identifikatzia. Bakigu, zea izango gala, ez dela egun batetik bestea lortuko gauza bat, baizik eta denbora... Txerrik itxarraka, ez da? Hori da. Eta hortako, ekintza desberdinen engotxeu. Zer ekintza topatuko ditugu bertan? Engotxeu bai korrikalaxekin, ekintza desberdin batzu, adibidez, entrenamentu ireki batzu engotxeu, korrikalaxekin herri desberdinetan. Adibidez, aritzegeakin entrenamentu bat itxeko aukera, eta berta gerturatzen da nahi, kamisa urdin bat, emango xo, gero domuza teknik 40.000 lasterketako honin, eta baita ere zegama izkorriko honin, gune bat egongo gea, kamisa urdinek partitzen, eta gerturatzen jendea nahi, kamisa urdin bat egingo xo, epe luzea, azkenin mendio xoek urdintzeko, ez? Eta hau danak ego balioko, korrikalari hauek aurre egiteko. Bai, azkenin helburu hori esan duen bezala, Euskal Herriko talde referentie izeteko, eta pertsona o jendi jutani lasterketa bat ikustea, ekipo hori identifikatzea, behan taldi bezala, ez? Ze ona. Nun oinarritu zeate, ze beste arlotan daude olako talde batzuken... Bueno, ni uste esan gure txuena dela, telefoniako enpresa batek bizikleta mundun eintzuna, dela urte batzuk. Eta, trail kirola inderrazko hartzen edo azkenen urtetan, eta ez du dakigunez ez da olako movimenduik. Ni uste hortan eko berritzaile... Berritzaileak zeate, esate batako, ez da? Eta esan dezuna zein dan, oien proiezizio epe luzea, ni uste haundire amestetan jarrile, talde referentie izen, eta Euskal Herriko lasterketak estatu mailau internazionalegotan, emaitz. Lehen esan daun bezala, ez da dira jun hemen aritz, Salomonekin, baizik eta taupada urdinakin, eta danok bultzatu dezagun, ez da, identifikatu sentitzeko. Bueno, hemen txe, otarraizkak, gio esan dugu ospinoli bat inberdu ez dakit iritsiko jane hola segangon gizkin dutza hauek, Bueno, gero ingoltu, txikitu eta martxan jarri. Porruak ebai, ni usten dut ja, listo azkaula, Hauek egosi berdia, baina ikusten ez ja nola dauden bigunak, Hauek xamurtasune harra daka, Gero esan duguna, kanpoko beste kamiseta bakenduko jo eta xamurrakin geldituko beha. Eta zuek, hoi, laga hemen, pikatutakoa hemen txukun, eta zuria hemen. Eta hau, ez dugu arbituko. Kusi zu hemen indeula, bai, zapua eta bai, otarrainskak markatu, eta gio saltza berdia txirlana hemen txingo dugu garbitu gabe. Ja, zukuak eta hemen dazkau, gio botako jo olio tanto bat, pipermin pixkat, pikatutakoa, perexidia pikatuko dugu, eta hemen saltza berdiengo dugu txirlentzako, txakoli pixkatekin. Eta, bagoaz aurreatzen berri hoia dana, eta bitartean ingo deuna da, beste reporte bat ikusteagun. Ados? Toloño tabernara, Gasteizea, eta ingo igue perretxikoakin, pintxo bat, earra. Guazen ikustea. Kaixo danoi, Josu Talierni gara eta Gasteizko alde zaharrean gaude, eta, Toloño taberna erakutsiko dizuegu. Mila 1985 Mari Carmenek eta Mikelek ireki zuten, ama eta semea, eta Enrikek aita sartu zen haiekin baita sukaldean. Eta gero Enrikek aurretiko erretiroa hartu zuenean, Sonia, Mikelen arreba, sartu zen amain baita. Toloño izena dator Erriosako menditik, izen hori aukeratu zuten lekua eta zonaldea oso famatua delako ardoengatik. Gasteizko San Francisco aldapan gaude, 7. zenbakian alde zaharrean, eta Toloño famatua da, pintxo txapelketetan, bai Euskadin bai Araban, hainbat alditan irabazi duelako, eta nazionalean finalera ailegatu delako hainbat alditan baita. Eta horretaz aparte, gure azken saria izan da Arabako taberna hoberena, 2022an. Astean zehar, bertako jendea dator, bai familiak, bai bikote nagusiak, gazteak ostegunetan asko, pintxoak daztatzera, askotarikoak daude, eta Toloño ezagutu duzue, baita bere historia, eta Josurekin utziko zaituztet, pintxo bat prestatuko dizuela.
Pintxo hau perretxiko irlandesa deitzen da eta Arabako txapelduna izan zen. Beren osagaiak arrautza bajo temperatura eginda, perretxikoak eta salsa irlandesa bat. Hasiko gera perretxiko egiten, gure sukaldaritza mikrosukaldaritza da eta punto gogorrena pintxoak egitea da. Pintxo hau irabazi zuen 2015ean Arabako txapelketa eta oraindik daukagu tabernan, oso gozoa da, arrakasta oso ona dauka eta bezeroak asko eskatzen digute pintxo hau, eta oso ondo saltzen da. Beste pintxoa daukagu oso importantea guretzako Euskal Herriko txapelduna izan zen, eta Milojas de Abita da. Pintxo ederra da eta oso gozoa, eta beti daukagu saltzeko. Oraintxe, sartuko dugu sarteinean, trufa horiokin, eta egingo dugu perretxikoak. Pintxo hau egiteko eskatu behar digu gure klienteak, eta beste pintxo badauzkagu barran, baina hauek eskatu behar digute, eta momentuan egiten dugu, eta guk karta eta menu itxitak egiten ditugu egun guztietan. Osagai guztia dauzkagu prestatutak, eta guazen pintxoa egitela. Arrautzak bota behar diogu. Irlandese aperintzia daukalako. Joseba, hemen daukagu Toloñoko pintxoak, nahi baduzu probatu, hemen dauzkazu Toloño Gasteizen, eta agur, Agur! Ai, ama, Josu, pintxo, perretxiko gauza hona dian, Salia galtzeate. Beste batek oparituzke, bai? Bai, eta zue bilaz, zue leku harrian, bizizate paraje harrian zaudete. Askoiti, eta nungo ez? Ni urretxukoa da, joa ez bidira ez. Ez alda perretxuko ikan bueltan, no sé. Oñatin bizen hau. Igo oñatin bizen, guandik eta hobeto. Andren aia asko hiltzen perretxuko. Bai, eta zuek ez? Ekasten bai hobeto. Bai, entzuzan bai. Ni azkar pasatzera ez da Azkar pasatzea izi. Eta ze motatako perretxukoa gustatzen zaizu. Are urtu zuen batzetxik eta garaxen garaiku, Ziza doenen zizak, eta bani ongo zalien nago eso, baina bai. Bueno, eta gorringoak, gorringoiek etortzian nian, nio izalia nago. Oxe gutxiten, probetxan nik, oxe gutxiten, Oie, gestituk iristen, ose. Bueno, martxan jarraituko dugu. Hemen txein duguna da, baitu porruk kontu zepela daude hotz pixka botaiet, baina ingo indeguna da iragatzi, eta ingo zuna da baina esan duen bezala, kanpoko asalorik endu, prejitzeko, eta azkenengo ikutu emateko. Eta horrei, gainetik botatzeko, inberdeu hemen ospinolio beresi hau, esan deuna, eta ingo dugu morteruan. Hoi bai, botako bertara. Bi baratzuri ale, txiki inda, zuritutakoak. Gio ingo deuna hemen gauza berezi bat, betu. Dakau, bai arrautza eta bai otarraizka botako eskola. Baina iglagakoek, arrautzan erdila aparte eta otarraizka bat aparte. Hoi dana txikitukoek, baina gio nahi diat behin puretxo bat ingoek, baina nahi dute bai pusketa batu topatu. Orduan bat hori gero moztuta bota ingo dugu gainetikan. Eta arrautza pusketa bat utzikoek, gio gainetik raiatzeko pixkat, bale? Bala. Duda balimaka galdetu. Bai, galdoen hau eta hor. Bale, hemen inbertitukenak, hiru hau txikitu, eta arrautza zuritu. Bale? Venga, ekin horrekin, eta nik inberdetena da jau, laberatu. Zeratikan, markatu deu, baina ikusi ze gordina da hon, Ikusi azpitikan barrik gordina da, eta hau sartuko dutena labea, da, 6-7 bat minutu, bale? Venga, sartuko dut, hoi martxan dao, eta saltxa berdiakin hasiko naiz. Saltxa berdia esan dugu, erabiliko dugula, zikina daun sartain honetan, markatu dugula, bai otarrainskak eta bai zapua. Bale, hemen pipermin pixka botako jot, eta ikaritz, zein dekire palmaresa, zein dituk ire zekiat, hor txapelak dominiak ozi irabazten dira hor. Euskal Herri txapelak. Euskal Herri txapelak. Txapela ze txapelazkak, hemen Euskal Herri mailan zein irabazi ditu. Bueno, Euskal Herri mailan ia zadiez domusa lehen esan dezun bezala, Domusa tengo 40.000, Euskadiko txapelketa zala. 40.000, zer dia? 2,6 o 2,8 marino, terrestre, osni naztitenak eta batzutan. 75 kilometro. 75 kilometro, bale. Zagitzen bat. 2,6 izango ekor, 2,6. Bai, eta bueno, bai, sorte haukidete Euskadiko txapeldun desentetan izateko, Espainiako txapeldun ultratan atletismo federaziotik azkeneko 2 urtetan ere bai, munduko kopan bere garaian bigarren izan nintzen, Europako txapeldun ere bai. Hori? Munduko kopa jute ginean herrialdez, eta urte hartan, egia esan ez goratzen, baina Italian, Hongkongen ere, estatu batutan ere nintzen, Grezin ere bai, esate izutena, keston suerte haukiden dik
trailan mundu honekin. Ze ona. Egia esan, bai, bidaiatu arazidik, eta jo basekia eta aita izelare, bai, hiru seme dazkak, ez da, seme alabak. Bai. Eta ze behaiekin ibiltzea izalde batetik bestea, edo viaje relampagoak iteitu? Normalen relampago xamarra izatea dana, ez? Gaina, lasterketa eta guazenen gure nahiko tontotuta ibiltzen gara, ez? Hortara zentratuta eta deskantsatu beharra aurreko egunetan, egun aspergarri xamarra dira, nik esateten bezala bizitzan galdutako egunak. Bai, Hankaz gora hoen botata. Bueno, aspertu inbiatak da deskantsatzeko, ez da? Bai, baina, bueno, bestela hemen baldin bada saiatzen naiz beraiek etortzen nerekin, kartzen nerekin, ze asko gustatzen Bizipozare bai emateizu azkenean, ez da? Baina askotan, ez, gogorra da, ez, hainbeste ordu entrenatzen etxetik kanpo, eta askotan gaizki doazenen askotan pentsatzen dut, ez, benga, ez dutu, familia ikusten daukezula, o familia etxen utzi dezula, eta... Laguntza izu beti. Bai. Ondo. Bueno, eta zu, kirola ite aldezu, Pedro? Ni bai, zoze. Gorputza honak, bentsa, zazoikoa. Pelota jaiz, o zerta ditzea izi? Pelotan betitxi txartxarra izan. Bai, Eta, bueno, egiz esan, kirol asko ez dira bizitzen zider, baina gero hauekin hasi itxarin ondela pare aturte lasterketa antolakuntza talde batean pixke pikau itxean, eta horra zitxean. Eta justu nire hiltzean besti Mikel da Bixo korrika, eta zera, eta egiz esan gaur hori sekulu baino eso. Osea, trailak eta ere bai gustatzen eski. Bai. Eta sekulateako alaiz, 40.000 atea alaiz, ose. Hain luzetan ez, da hori baina antolakuntza aldin gelitzen hor. Jendia antolatzen behar du eta horri biliko ez, eta? Hori, luze egiten netzako hori. Ona. Bueno, Arit, basek ez dirire tifoi batek garrapatu zila beretako trail batian, ez da? Bai, Hongkonen, hain urteo. Hongkonen izanuan hori? Bai, hain urteo batzuk, eta egia esan esperientzia harrigarria, ez? Korrikan da, esplikatzeko ere zaila, haizea izugarria, eta ura, baina nik olako eurik ez ditut segula ikusi, eta egia esan arraroa izan zen, ez? Gero badakit antolakuntza gainango gobernuakin eta arazoak izan zitula, segurtasun aldetik nahiko prekarioa izan zen, baina nik ez non hola arrisku sentsaziorik izan, Oso ikan etorritzen orduan, ez da? Bai, hemen naiz, ez da? Bai. Eta tifoia ze, baina kiston aizeu alak eta ura eta dana, Aizea eta euria, baina izugarri, Izugarri. Goratzen ez mendin gora, eta belaunetaino ez, baina txorkadietatik gora, erreka bera zetorren, egiten zon euriakin, da... Holako, esperientzia... Amuarraia bihurtu izan orduan, Bai, eskerak igerin, pixka bagenekin, da... Onda. Mila nautiko bili. Bai, Bueno, hemen saltza berdeiteko garean, betu, batzuk ja, ingo deu vuelta eta vuelta. Koloria hartu baino lehenu, perezilean erdila botako ziot. Erdila. Eta gio botako ziot beste erdila, bale? Ikusiko zu, azerekuak emango zio saltzai koloria, eta bigarrengoak emango zio freskotasuna eta kolore guendik eta berde guaz. Hau, hasieran botata gio iluna gelditzek, eta koloria galdu iteik. Hemen ingo deuna da, esango zuen, Joseba, saltza berri daiteko masa pixka potologi egin dezu, ez da? Ikusiko zuen, nik uste zei, potoloa xamarra ateatzia, zeatikan fina balin bado bere puntuan, gero txirlak botatzen ditugunean, txirlak ur desente botatzen due, eta egiten dana da oso biguna gelditu. Nik uste zait saltza berdiak gorputza eukitzia. Orduan hemen, garrantzitsua pasu hau, irina ondo sukaldatu, eta oan ja, txakolinean, edalontzi erdi bat, eta gero, ni gura botan nire salda dakatetak iztona prestatuta. Saltza berdi italde zu etxian. Egia esan gutxi, normalen arraia eta plantxan, da guztua jaten nik plantxan saltza berri gabe. Egia oso simplia, eta hemen patata atzu botata, horre gozitako patata atzu botata, gelditzea, ezin hobe. Zu adibidez, zukaldean, ze gauza prestatzen duzu, Pedro, lagunaz kasunian, soziadea jute zean nian edo? Ni ez nago, normalin ni jarri egotea zena izaten nago, baina guzaiztek. Etxin arraxe eta bai, izan dira kokotxak, saltza berdin, da bai, ondo hortetzen ziak, nire ustez. Ondo, saltza berdian nite dituke bai, Bai, poliki. Ona. Ba, ikusiko zu, hemen lageko etola, potolo antzea, eta hor fumeta esango zu, zertako indezu hainbeste? Baina dazkasunian ezurrak eta hola, otarraizken buruak eta aprobetxatu inbiar. Eta goen arratzaldean bi harritezu, oi gorde, eta horrekin arroz bat, gio lautxirla botata, eta ateatzen zaizue, ezin bia. Arraizopan bat iteko, edo zer gauzatako. Orduan hemen, ja. Hau, listo eukiko gendun, gauza bat garrantzitsuak txirlaiteko garaian ebai, gatzik ez bota. Behi gaskatzen du, bale? Orduan, botako ditugu hauek hemen, irikiko dia, erraitxura, Bai, bale. Inbiarretena da, refritontzako neire bai, egurra eman pixkat. Bale. Eta haure, martxan da gau. Hemen, olio tanto bat, bale? Eta porruak plantxara. Epa, torria honea. Vale. Xamurra lehatu dira, Bai.
Ba, hau, gauza eharra da. Betu kenduko pixka zutatik, ez erretzeko. Nahi dugu markatu, eta barrutik inda daude. Bale, hor nola zuaz, ospin horrekin. Seguzko itxura hartu du. Masa desente. Bain bota olilua. Eta pixkat, zondo, papi jarra indek. Bain, olilua bota, eta dana xamurra gelditzia. Vale? Bueno, dana martxan teka. Hola gustatzen eizua dana martxan daunean, musika taldeko bateko dana martxan daunean bezala, gitarra, abeslari ja, bestia. Zuek zenbat korrikalari dakazuen, behatzi izan dezu, ezta? Ideia da gorak agutia, o murriztia eta onak imakarri gelditzia, o ze? Murriztu sekulez. Murriztu sekura. Aurten nik uste taldi itxitea hola, behatzikin lehen gurtizete oso ondo hola. Bai, epe ertain luzea, bai, taldi haunditzen jarraitzeko asmua. Eta asma eta haunditzen, baina hori adibidez, ze izango da? Taldia beti izango da behatzi 10 11 inguru, o alda iritsi egun baten 200 iotia talde hortan? Esate bateako da, ezta? Ez. Lehenu esan duen bezala, talin lehenengo helburu da Euskal Herriko trail talde esanguratsuena izatea, eta pentsatzeko Euskal Herriko korrekala esanguratsuenak 200 gaizki. 200 ez, zordana gestionaz imposibilita. Vale, nahi zuen, sukaldarekin zuena bezala, 80. hamarkadan, ezta? Hola, sukaldari honak juntatu eta zeo zetxugu nahi. Hori. Bueno, hemen hau airegarten itxura bat, eharra. Labetik ateako ja arraina, botako jo refrito pixkat, vale? Ingo dugu garbi utzi hau, Botako jo refritua, baino ez dio botako ospinikan, Hone ingo jo. Baina, a ber, azken nire ikutu, monberdiatu nahi ba. Hori bero nahi dio bota. Hemen kontraste iteko, baina behitu zua, Ja arraia listo dakau. Xamurra. Eta bani joa platertxo baten bila. Hor, bota jok. Honi pistazioa bota zio. Bai, bota jok, olioa, hola, txorrota behar bat, bildurri gabe. Behitu. Oia. Vale, guain naztu hori. Traka. Vale. Ingo dekena dek. Hemen jarri. Baitu, platera handi bat. Eta lehenu esan dut, eharra indekena, txabal. Txarra ona? Ona. Intzak dana hori berri honaztu. Dana ondo ligatzeko. Vale. Dana batea. Eta guain hemen esan duna refritua. Eta honea botako zio. Bueno, eta traian historia, goraka eta goraka ziak noaino iritsiko ekau, Azkenengo urte hauetan nahiko goraka da izan dik, jarraitzeu goraka, aurtenek goraka junda? Bai, beste modu batea igual, Ni adibidez beste kirol batzutatik etorri naiz, eta gaztetik korrikalari dira, mendi korrikalarik, Gure garaien horietzan gertatzen da, pixkat evoluzio bat jasaten nahi da, baina, Euskal Herria eta mendia bakigu oso lotuta daudela, eta nik uste alde hortatik arazoik ez dela egongo, eta gora doala. Vale. Bueno, earki, ezta? Bota jo pixkat hori naztu, eta hemen jarri guain porruak hemen. Hola, lasai trak, porrutxuak, eta ingo ekenaek binagerta hoi gaineti bota, vale? Ingo deuna da, haure pusketetan jarri, hor gainen jartzeko. Vale, jarri joko la... Zatikan sartu berdeu bertan, arraian, bai, dana bertan sartuko dugu. Vale, hau ikusi zuen, bukaera mota jo beste besi pixkat. Eharren dio hemen gore bai. Vale, hoi jarri hola, bat azken ondon, eta egin dekenak gainetik botako jokola. Txorra batekin, hola xe? Kutxara batekin. Horiek. Vale, tori. Horiek, zerrezko. Vale, hau nekontu, eta egingo genen hau moztu, txiki, eta gainean jarriko txiko pusketak, salta gainean. Antxia. Eta, vale, zuen, ni jarriko jata honago, hau kenduko eta mendikan. Oso ondo, bota hor, hau hemen garbitzea. Haure, listo. Eharra indiu. Bota hori, eta geho arrautza gainetikan honekin botako zio. Bota jok arrautza, baina gorringo harrapatu dezala, bale? Hola, triki. Egoain sozida janek eskatuko dizu diteko launa, eharra lia da. Baina ondo geldituko zeate, launak irabaziko dituzue. Eharra porrua. Soziadea gori bardalartako. Bueno, hemen txe. Arraia hemen lagungarri, onduan, bat. Eta hori. Eta esatean bezala aloloko. Hau xingo dugu, aloloko. Erdian botako zizkioko. Txerla banak. Ai, ama, lagunak. Eharra, platera indila una kombinatua, Itxura ona. Porruak, txirlak, eta sapua laben erreta. Bikote,
eskerrik asko tortzeatik. Iri, eskerrik asko olako gauzak antolatzeatik. Hola, Euskaldunak, Marea Urdinak, Deportek, ze gehiago aldagona bildu. Bueno, kamiseta te bat, dukuiztutzako, korrikan hasteko. Ekipo Euskal Herriko honenak... Aizaitek, birra bazekak eta... Bai, Bai, motel. Taldi ez zion handitu behar, baina patentza oleko igual lengoia. Domusa teknik. Eskerrik asko bikote etortzagatik, eta ea aukera katenan. Korrika ez, baina ikuste egun guno. Korrika urren urtako entrenatu berko jat. Agur lagunak. Eskerrik asko bikote. Agur.